188 koronavirus kasu berri atzeman dira Nafarroan azken egunean, aintzineko egunean baina 21 positibo gehiago. Langabezia behera egin du Nafarroan martxoan 489 langabe gutxigo zenbatu baitituzte. Nafar Lansarek enpleo Lansare izeneko bideo eta prestakuntza podcastak izanen dituen kanal berria abiarazitu YouTubeen duen kanalaren osagarri. Riba Foradak udal pabiloiaren eraberritzea amaitu du erabilera multifuntzionala indartzeko eta indarrean dagoen araudira egokitzeko. Apirilaren 16an 121 errepide nazionala 11 lekutan moztuko dute. Bizilagunen segurtasuna bermatzen ez den bitartean nazioarteko trafiko astuna A15 autobidera desbideratzea eskatzen dute alkate eta bizilagunek. Errenta aitorpena euskaraz egiteko deia egin dute aurten ere udalek eta mankomunitatek UEMarekin elkarlanean. Egungo araudia autokarabana turismoaren errealitatera egokitzea aztertzen ari da Nafarroan. Euskara bideak euskararekin gora eta gora beti kanpaina aurkeztu du. Bizi Press dokumentalaren estrenaldia eginen da apirilaren 15ean. Euskaraldiaren haritik eta 4 nafarren bizipenak ardaz harturik, Nafarroan euskarak pizten dituen sentimentuen irakurketa bat iradokitzen du. Foru Erkidegoak 188 COVID kasu berri erregistratu ditu atzo, aintzineko egunean baino 22 gehiago. Atzokoan 2687 froga egin ziren PCR eta antigenoen testen artean eta horrek 7,7 positibo tasa utzi du. Tuteran antzeman dira 16 positibo eta Erribera kasuen 1,35 biltzen ditu. Ondoren daude Burlata, Sarriguren, Arrotxapea eta Donibane, Iruñan 10 kasurekin bakoitzan. Ondoren, Korella eta Lodosa 9, Mendillorri eta Barañain 8 kasurekin, Alsasu, Berriozar eta Iturrama 5 eta Katreita, Sarriguren Lizarra, Beriain, Bigarren Zabalgunea eta Arrosadian 4. Bestetik aste santuan 388 ikasle sartu dira konfinamentuan, hoiekin 1065 ikasle dira beraien etxeetan bakartuta daudenak guztien artean 1,72. Bizikidetza talde egonkorrei dagokionez 36 ikastetxetako 56 talde daude bakartuta guztien artean 1,60. Bestetik Nafarroko gobernuak gaur erabakiko du murrizketak luzatuko dituen. Perimetroaren itxiera etxeratze agindua eta etxe bizitzetan bizikidetza unitateak biltzea ezartzen duen foru dekretu 15 egunez luzatzea aurreikusten dute. Ikusteko dago tabernen barrualdearen itxirarekin gauza bera gertatuko den. Martxoan 489 langabe gutxigorekin amaitu du Nafarroak, otsailarekin alderatuta 1,3 jaitsiera izan da, eta 2016tik martxorik onena da. Bestalde, afiliazioak 0,8 egin du gora eta kontratazioak 1,15 igoerarekin enplegua sortu dela adierazten dute. Guztira 42.487 persona ari dira lan bilan Nafarroan. Carmen Maeztu Eskubide Sozialen kontseilaria joan den asteartean hainbat datu ezagutzera eman zituen, zein kalifikatu dituen neurrian positiboak kontuan hartuta pandemiaren eboluzioak eta txertaketa prozesuak eragiten duten ez jakintasun maila. Urtetik urterako kurba beherazkoa izaten dira kontseilariak azaldu duenez. Horrela, 2020ko martxotik Nafarroko langabezia 13,7 jaitsi da, eta horrek guztira 5.122 persona suposatzen ditu. Afiliaziori dagokionez martxoa amaierako gorakada 0,8 da gizarte segurantzaren sistemarako 818 afiliazio gehiago suposatuz. Eta hileko batez besteko zifra 285.915 da. Eskubide Sozialen Departamentuko Errealitate Sozialaren behatokiak bildutako datuen arabera. Hori horrela urtetik urterako balantzean 0,8 jaitsiera bat gertatzen da, zeinen arabera, Nafarroan duela 12 hilabete baino 1042 afiliazio gutxiago dauden.
Aipatzekoa da kontratazio mugagabearen igoera. Martxoan zehar 2.617 kontratu mugagabe egin dira, osotasunaren 10% behin-behineko 23.471 kontratuen aldean. Aurtengo martxoa 2020koarekin alderatzean, kontratu mugagaben 23,1% igoera behin-behinekoen 1%koa ikus dezakegu. ERTE egoerako pertsonei dagokionez, martxoaren amaieran 6.420 pertsona egoera honetan aurkitzen ziren, hau da, otsailean baino 121,4% gutxiago. Datuen azalpenean, errealitate sozialaren behatokiko txostenen arabera, maeztu kontseilariak langabezian dauden pertsonen zifraren jaitsieraren balioa azpimarratu du. Azken hilabeteetako joera urratzen baitu. Martxo batean azken urteetako garrantzitsuenetako bat izanik. Positiboa da 2016tik martxorik onena izateagatik egoera zaila izan arren. Eskubide sozialen arduradunak ere ERTE egoeran dagoen pertsonen kopurua jaitsi dela azpimarratu du eta oroimenera ekarri ditu langabeziak gehien kaltetu dituen kolektiboak, emakumeak, atzerriko pertsonak eta jende gaztea, hau da, kontratazioak sendotzea eskatzen duten enplegu politika aktiboetako kolektibo hartzaileak. Nafar Lansare Nafarroko enplegu zerbitzuak plataforma berri bat estrenatu du interneten, formazio bideoen eta podcasten inguruko Lansare enplegu kanala hain zuzen ere. Webgune honekin webikoitza empleolansare.es gaikuntza eta hobekuntza profesionalari lotutako ezagutzen hedapena indartu nahi du erakundeak. Gainera, apirilerako eta maiatzerako lidera deituriko 3 prestakuntza saio programatu ditu lidergoari, hiriak klima aldaketara egokitzeari eta Nafarroko ikus-entzunezko industriaren garapenari buruz. Ribaforadak funtzio anitzeko pabiloi berritu bat du kirol eta kultur ekitaldiak hartzeko eta 500.000 euroko aurrekontua izan du gutxi gorabehera. Duela 40 urte martxan jarri zenez, berritu egin behar zuten funtzionamendua indarrean dagoen araudira egokitzeko. Txibite lehendakaria Foru Gobernuko kidekin batera 500.000 euroko inbertsioa izan duen instalazioa bisitatu zuen atzo. Iruña eta Behobia lotzen dituen 121 A errepide nazionalaren inguruko alkate eta bizilagunek errepidea 11 lekutan batera mozteko deialdia zabaldu dute. Apirilaren 16irako eginda dago deialdia, hurrengo ostiralean zehazki arratsaldeko 7:00. Errepidean segurtasun gehiago eta nazioarteko trafiko astuna A15 autobidera desbideratzea eskatuz. 5 minutuko trafiko mozketak honako tokitan eginen dira. Ezkabarten 5. kilometroan, Olaibarren 10 5. kilometroan, Odietan 14. kilometroan, Anuen 16. kilometroan, Lantzen 22 5. kilometroan, Ultzama Arraitzen 26. kilometroan, Baztanen 18 5. kilometroan, Donestebe Zunbilan 49. kilometroan, Igantzi Arantzan 58 5. kilometroan, Etxalarren 60. kilometroan, Lesakaberan 64. kilometroan. Hauetaz aparte, Uharten PA 30 zeharbideko 8 5. kilometroan ere konzentrazioa eginen da. Deialdia aipatu bezala apirilaren 16an ostiralean arratsaldeko 7:00. Aurreikuspenen arabera, trafiko mozketa edo konzentrazio bakoitzean aldarrikapen pankartak daramazzaten 21 lagunen presentzia bermatu nahi da. Banaz bertze urtean 125 istripu gertatzen diren eta 3-4 bat heriotz eragiten duen errepidearen segurtasuna bermatzeko eskaera egiten zaio Nafarroko gobernuari. Eta segurtasun hau bermatzen ez den heinean, trafiko astuna A15 Leitzarango autobidera desbideratzea eskatzen zaie. Duela hilabete bat zehazki martxoaren 16an Oronoz Mugaireko suhiltzaile eta 20 bat udal ordezkari bildu ziren Belate eta Almandozko tunelen segurtasuna eta neurri azkarrak exigitzeko. Orduan Remirez lehendakari ordeak biharamunean erantzun zien ezin dela modu arbitrarioan nazioarteko garraioa desbideratu.
Herritarrek administrazioarekin dituzten harremanak euskaraz izan daitezen bultzatu nahian errenta aitorpena euskaraz egiteko kanpaina abiarazi dute UEMak eta hainbat erakunde publikok elkarlanean. Izan ere, lurralde bakoitzeko foru ogasunaren arabera webguneak, telefonoak eta gainerakoak aldatzen diren arren, moduak antzekoak dira kasu guztietan eta hoietan euskararen aldeko autua egitea da kanpaina honekin UEMak lortu nahi duena. 2020ko errenta eta ondarea aitortzeko garaia heldu denez, ohi bezala udalerri euskaldunen mankomunitateak bertako kide diren udalekin eta foru ogasunekin elkarlanean errenta aitorpena euskaraz egiteko kanpaina abiarazi du aurten ere. Herritarrek administrazioarekin dituzten harremanak euskaraz izan daitezen bultzatu nahian. Izan ere, errenta euskaraz egiten duen herritarren kopurua urtez urte goiti egiten ari den arren, errealitate soziolinguistikoak erakusten dituen datuetatik urrun dago oraindik. Horregatik eta administrazioa euskalduntzeko duen eraginagatik errenta aitorpena ahalik eta herritar gehienek euskaraz egitea garrantzitsua da UEMarentzat. Euskararen normalizaziorako bidean udalerri euskaldunak egiten ari diren bertze urrats bat baita. Urratsa sendoa izan dadin ordea, herritarren babesa eta parte hartzea ere beharrezkoa da eta autu horretan eragin nahi du aurten ere UEMak. Udalekin eta bertze hainbat erakunde publikoarekin elkarlanean abiarazitako kanpainarekin euskarak dagokion lekua izan dezan administrazio publikoan ere. Gaur egun errenta aitorpen gehienak mekanizatuak dira lurralde gehienetan, Nafarroan erraterako ondasunetan aldaketak izanez gero banketxetan eta aholkularitzetan zuzetzen dituzte. Beraz, hoietarako hemen errenta aitorpena euskaraz egin dezakezu, mezuarekin kartela zabalduko dituzte leku hoietan. Era berean, UEMako kide diren Nafarroko herrien zerrendarekin ere kartelak zabalduko dute herritarrei datuak hobetzeko gonbidapena eginez. Nafarroan, apirilaren 12an hasiko da kanpaina telematikoa eta apirilaren 19an aurrez aurrekoa. Garapen ekonomiko eta enpresarialeko departamentuak lehen urratsak eman ditu autokarabana turismo ibiltaria batera antolatzeko. Kezka sortzen duen errealitate hori argi eta garbi zabaltzen ari da eta horren aurrean helburua da sektore turistikoaren interes eta eskari legitimoak eta turismo ibiltariaren, toki erakunden eta araudi sektorialen alde egiten duten personen beharrak bateratzea, araudi egokiaren eta eguneratuaren bidez. Txosten batek turismo ibiltariaren esparruan dauden interesak nabarmentzen ditu eta beste toki batzuetako erregulazioa aztertzen du, foru komunitatean eredu propio bat garatzeko hasierako fase gisa. Euskara Bidea Euskararen Nafar Institutuak euskararekiko motivazio kanpaina bat aurkeztu du, euskararekin gora eta gora beti lelopean. Euskararen ikaskuntzaren eta erabileraren balio positiboa helarazi nahi die familiei. Kanpaina euskararen plan estrategikoan txertatzen da eta ardatzetako bat hezkuntza sisteman haur eskoletatik unibertsitate irakaskuntzara euskara irakastearen bidez sartzen diren hiztun berriei lotuta dago. Ana Ollo herritarrekiko harremanetarako kontseilariak aurkeztu du ekitaldia eta Mikel Arregi Euskara Bideako zuzendaria ere bertan izan da. Kanpainaren helburu nagusia euskara balio positibo eta integratzaile gisa eta familiek seme-alabei eskainti zaieketen baliabide baliotsu gisa islatzea da. Kontseilariaren hitzetan euskara egungo eta etorkizuneko balioa da, munduari irekia eta gure seme-alabei balioa eta aberastasuna ematen die. Oraingo eta etorkizuneko hizkuntzan, Nastast eta inkestaren arabera, 30 urtetik berako 4 gazteti bat euskalduna da. Gurasoen 30%ek D eredua, hau da hizkuntzan, murgiltzea bermatzen duen eredua aukeratzen dute 3 urteko seme-alaben hezkuntzarako. Eta 20%ak A eredua. Gainera, eusko ikaskuntzak bizikidetzari buruz egindako azterlanak adierazten duen bezala, gaztek gero eta gehiago ikusten dute euskara balio positibo gisa. Kanpainak zenbait webinar ditu joan den azaroan hasi zirenak toki erakundekin elkarlanean antolatutako eskola bihurtu aukera era.eus zure lankidea jardunaldiekin euskaraz
eskolatutako haurren familientzat ez da eskolatzean hizkuntza horrekin kurrikulunean kontaktua dutenentzat. Hitzaldia hauen arrakastaren ondorioz berriz ere bigarren ziklo bat programatu da Nafarroa bezalako erkidego batean euskara ezagutzearen eta erabiltzearen balioaz sentsibilizatzeko. Kanpaina 3 urtetik beherako haurren gurasoei zuzenduta dago bereziki euskara seme-alaben hezkuntzarako elementu baliotsu gisa sustatzeko eta Nafarroko hezkuntza sisteman euskararen inguruan dauden aukeren berri emateko. 3 saioak hezkuntza arloko adituek zuzenduko dituzte, internet bidez emango dira zuzenean eta familiek galdera egin ahal izango dituzte. Euskaraldiaren haritik eta lau nafarren bizipenak ardaz harturik, Nafarroan euskarak pizten dituen sentimentuen irakurketa bat iradokitzen du bizipres gehiago gara dokumentalak. Adin eta motivazio ezberdinak dituzten personen ahotik eraikitako errelatua da. Euskara erlazionatzeko, gozatzeko, eragiteko, bizitzeko erabat da, bizimodu bat. Iñaki Alforja Sagonek zuzendu du dokumentala, euskaltzalen topaguneak ekoiztuta eta Nafarroko gobernuak babesturik. 2020ko Euskaraldiko zenbait esperientzia jasotzen dituen dokumentala apirilaren 15ean estrenatuko da Iruñako Golena aretoetan. Hortik aintzinera, Nafarroko herri, auzo eta eskualdetan zabalduko da dokumentala.